Nik uste oso esperientzia positiboa izan dela, ze gure zerbitzorentzako, funtzio publikoaren zerbitzorentzako parte hartzea proiektu honetan. Ze aukera izan dugu, Gipuzkoako beste enpresa ezberdinekin, ba, kontziliazio gaia konpartitzeko, eta nik uste beste enpresak kontutan hartu gaituztela, ba, beste enpresa bat izango bagina bezala, eta guk ere beraien erronka eta arazo berdinak ditugula kontziliazio gaietan. Ze ikusi dute, gu garela azken finean, 1800 langile dituen erakunde bat, eta beraien arazo berdinekin aurkitzen garela. Beste plano batean oso positibo izan da guretzako mikrodiagnostiko hauetan parte hartzea. Zeren gure argazki bat egin digute, argazkiaren emaitza ona izan da, gustora gaude lortutako emaitzekin, baina horrek ez du nahi izan ez direnik erronka berriak eta proiektu berriak atera guretzako. Oan, mikrodiagnostiko hortatik atera zaigunakin, ba, orain hasi gara lanean, prestakuntza berezia antolatzen, emakumeen karrera profesionala bultzatzeko neurriak, eta gainontzeko ba, beste aspektuetan ba, emakumearen nolabaiteko parte hartzea bultzatzeko. Orduan, globalki benetan guretzako oso interesgarria izan den proiektu bat izan.